Una sustrai hiru bertsu neurri eta doinu librean kantatzeko gaia. Zuretako zer da eskola? Zuretako zer da eskola? Hiru bertsu nahi duzun neurri eta doinuan. Nik ikasi dut Salvadorreta etxe pareko geletan barnekaldeko ta kostaldeko elkartzen baikinen bertan. Nola piperrik ezin zen egin, esaminta azterketan, saiatzen ginen filosofian eta matematiketan, baina guztia oinarritzen zen balore humanoetan, balore humanoetan. Jolas garaian denak pilotan, denak pozik, denak alai, harremanean oinarritzen den gurpilak aurrera darrai. Gure hizkuntza genuelako ikasgai eta mintzagai, naizta guztiak aldatu garen, andanak garairik garai. Ikaskideak lagunak ditut, ta irakasleak ere bai, ta irakasleak ere bai. Guillermorekin euskara eta San Leonekin kirola, Sanben galderek ematen zuten Guardia Zibilen kontrola. Paseak pasa egindakoaz, ez naiz damutzen inola. Zer da eskola galdegin duzu, ta erantzun dizut hola. Jaso bainuen nere aurrentzat, desio dudan eskola, desio dudan eskola.